36 urte dira, beti hortxe zaudela, aurretik ezagutuaz ditaduran kartzela, gaur ere ez zara aske, nahiko sendun bezala. Adierazi nahi dizute besten menpezarela, herri honek ez dutziko idazten zure eskela. Herri honek ez dutziko idazten zure eskela. Menpekotasuna dator legearen indarrez, hainbeste defendatua samineztan negarrez, piperpotoan itzala ez du izan nahi babez. Gaur hemen elkartu gera ikurriñean omenez, geurea eskatzen dugu besterena ez errez. Geurea